Albert Einsteini zor diogu efektu fotoelektrikoaren azalpen teorikoa. Bera garatu egin zuen, 1905 urtean, karrera amaituta, eta bera zuzenean lan egiten hasi zen patente bulego batean, Bernan, Suizan. Eta patente bulego horretan lan egiten ari zala, ikerkuntzak egiten jarraitu egin zuen. Eta hau izan zen, nolabait bere lehenengo lan importantea. Berak, irudi simple bat erabiliz, gai izan zen efektu fotoelektrikoa saltzeko. Ez bakarrik hori, urte berean, izatez, urte berezia izan zen berarentzat, baita garatu egin zuen, erlatibitate, Einsteinen erlatibitate bereziaren teoria. Eta pixka bat geroago, 1905 urtean, erlatibitate teoria orokorra garatu egin zuen. Guztion hauengatik, izatez, efektu fotoelektrikoengatik, eta gero baita aipamen bezala egiten da, berak egindako garapen, fisika teorikoan egindako hainbat garapenengatik, 1921 eman zioten Nobel saria. Hemen aztertuko dugu ze irudi erabili egin zuen efektu fotoelektrikoaren azaldu ahal izateko. Bera buruan zeukan Plankek garatutakoa, ez? Eta Planken arabera erradiazioaren energia multzotan dator, eta multzoak dira H bider nuren anizkoitzak. Horrek esan nahi du, nolabait, bere idearen arabera, bere irudiaren arabera, alako kuantum edo oinarrizko multzoak zeudela, kuantum bezala deitu zioten berak, gaur egun fotoiak deitzen ditugu, fotoiak, eta fotoi bakoitzaren energia izango litzateke H bider nu, eta erradiazio datorrena hainbat fotoien ekarpenengatik sortzen da energia beraz, N fotoi izango lirateken. Orduan, erradiazio datorrenean, hementxe dagoen xafla honen barruan dauden elektroien kontra jotzen du, eta erradiazio honen ondorioz, elektroiak askatzen dira. Hori da, efektu fotoelektrikoan gertatzen dena. Berak kontsiatu zuen, berak bota zuen hipotesia, talka bat gertatzen dela, eta talka hori gertatzen dela erradiazioan dagoen fotoi bat, eta xaflaren barruan dagoen beste elektroi baten kontra gertatzen den talka dugula. Beraz, bateko talkak ditugula. Fotoi bat eta elektroien arteko talka. Eta talkaren ondorioz, hementxe dagoen elektroiak zurgatu egiten du fotoiak ematen dioten energia, eta orduan fotoia ezargatu egiten da, eta elektroiak energia hori daukanez, gai da hementxe barruan dagoen xafla honetatik ateralizateko, eta energi zinetiko batekin ateratzen da xafla honetatik. Hau da nolabait, efektu fotoelektrikoa saltzeko, Einsteinek proposatutako irudi simple. Ikusten duzuenez oso simplea dugu. Eta oraintxe egin zuena izan zen sinpletasun horrekin jarraituz, nolabait honi formula bat bilatu nahian, alako zenbakiak jartzea. Eta horretarako, prozesu honetan gertatzen den energiaren kontserbazioa proposatu zuen aplikatzea. Orduan, hementxe daukaguna, zer du, hasieran, dauko fotoia eta elektroia. Baina elektroia xaflaren barruan dago. Orduan, fotoiaren energia oso simplea dugu, irudi hau erabiltzen badugu, multzo bakoitzari, fotoi bakoitzari dagokio energia, da H bider nu. Gehi, oraintxe hementxe, gehi, itzango dugu. Gero heintxe jarri behar dugu zein den elektrio honi dagokio energia. Baina hau, zailagoa da. Selektroia ez dago bakarrik, aske elektrio hori dugu xaflonen barruan, eta xaflonen barruan egonik, orduan hainbat erakarpena dugu elektroia hause beste elektrioekin, eta barruan dauden, xaflan batea horretan dauden beste partikula batzuekin, atomoen nukleoekin, ez eta garai horretan ezekiten atomoak, zeukatela nukleoak, eta zenolako ekarpena, zenolako elkarrekintza egon zitekeen elektroia eta xaflaren barruan da egon daitezken beste partikulen artean. Eta horretarako, beraz, aztertzeko zein den elektroiak xaflaren barruan duen energiaren irudi simple bat eukitzeko, berak proposatu zuen halako berriro oso idei simple bat. Ondorengo eran azaldu egin dezakeguna. Hau izango litzateke, elektroia, hau izango litzateke, elektroiaren energia izango litzateke, distantziaren funtzioan, eta xaflaren kokapena tarte hause, grisa den tarte hause izango litzateke. Beraz, xaflaren distantziaren arabera, elektroiek
safra horren barruan dauden elektroiak izango luketen energiaren irudia, energiaren diagrama simple bat izan daiteke. Orduan, lehenengo eta behin, dakigunez da elektroiak ez dutela hortxe energia positiboa, ze askegonik izango luketen energia. Ze elektroiak daude safra horretan lotuta daude. Eta hori dela eta orduan energia emon behar diegu safra horretatik askatu alizateko. Hori dela eta orduan elektroiak sortzen duen beste hortxe partikulekin sortzen duen energia potentzia negatiboa izanik, elektroi horiek izango duten energia safra honen barruan negatiboa izango da. Eta negatiboa izanik, hori bai, hainbat energia, hainbat balio posible diferente egon daitezke. Hori bai, egongo da elektroien energia maksimo hori. Eta maksimo hausen negatiboa dana, bai izango litzateke, hemen txirudian jartzen dugun bezala, minus omega 0. Non omega 0 hori, dugun distantzi edo tarte hau izango litzateke, eta hori da lotura energia, elektroiak duen lotura energia minimoa izango litzateke. Zeren eta hementxe diagrama honetan izan daiteken beste elektroia hau izanik, orduan elektro honek duen lotura energia hau izango litzateke, kasu honetan hau izango litzateke. Eta kasu honetan lotura energia, honen lotura energia handiago izango litzateke. Baina hementxe dauden elektroiek daukaten lotura energia minimo txikiagoa da. Eta balio honi, omega 0 balio honi, hementxe goen tarte honetan dauen omega 0 energia dana, badauka izen bat, eta hori da estrakzio lana. Hori da, saflo bati, gaiazal bati, emon behar diogun energia minimoa behintzat elektroi bat askatu alizateko. Eta emon beharreko elektroia minima, justo energia minima da omega 0 hori. Eta estrakzio lana, eren magnitude ordena elektroivoltekoa dugu, eta adibidez, eta hori listatuta daude, eta material guztiek daukate estrakzio lana, neurtutako estrakzio lana diferenteak, eta adibide bat jartzearen, sodioren kasuan estrakzio lana da 2,28 elektroi. Orduan, honen arabera, eta hementxe daukagun irudi honen arabera, hementxe dagoen edozein elektroi batek duen, safra baten barruan egonik duen energia, jarriko dugu, energia adierazteko jarriko dugu minus omega bezala. Omega hori positiboa dugu, baina energia osoa dugu minus omega, eta horretan adieraziko dugu. Bueno, orduan, irudi simple hori jarraituz, zer esanik ez horrek izkutatzen du, ezagutzen duen safraren barruan elektroien energiak eta hori ezagutzen ez zituzten hainbat gauza, baina oso erabilgarria da norai zenbaten duelako irudi simple eta zuzena dana, elektroien safran barruan dauden elektroien energia maila deskribatu izateko. Orduan, hori dela eta berriro, egingo duguna izango da efektu fotoelektrikoan hementxe gertatzen den talkan, aplikatuko dugu energiaren kontserbazioa. Hauxe dugu fotoaren energia. Falta zaigu jartzea zein den elektroiak duen energia. Eta elektroiak duen energia hauxe dugu, minus omega. Eta azkenik, elektroia emetik askatzen denean eta urruntzen denean, orduan ja saflarekiko duen erakarpena arbuiagarria dugu eta bakarrik geratuko zaigu elektroiak duen energia zinetikoa. T bezala adieraziko duguna, batzutan K bezala adierazten da. Eta hauxe dugu, efektu fotoelektrikoa asaltzeko Einsteinek proposaturiko formulatxo simplea eta bakarra dana. Eta izatez, formulatxo simple eta bakarra den honekin posiblea izan zuen aztertzea eta ulertzea eta aurre egitea efektu fotoelektrikoan zeuden hiru akatsak nolabait ikuspegi klasikotik ikusita. Gora ezagun zeintzuk ziren hauek. Lehenengo eta behin genuena zera zen. Elektroiek zeukaten energia zinetiko maksimoa argiaren intentsitatearen independentea da. Eta hori nolabait logikoa da, ze argiaren intentsitatea handiagotzeak suposatzen duena da argiak dakarren fotoien kopurua handiagotzea, baina ez fotoi bakoitzak duen energia. Eta Einsteinen irudi honetan bera planteatu zuen elektroi eta fotoien arteko bat-bateko talka genuela. Eta hori dela eta orduan, ateratzen den elektroiak duen energia zinetiko maksimoa ateratzeko, eta nu maiztasun finko bat erabiltzen badugu, hori izango dugu
ateratzen den elektrioaren energia ateratzen den elektrioaren energia zinetikoa, azken fina, nu mantentzen badugu, elektrioak duen lotura energiaren araberakoa izango dugu. Zenbat eta lotura energia hause txikiago izan, energia zinetiko handiagoa. Eta energia zinetiko maksimoa, Tmax hori, esperimentuetan, bider V0 bezala neurtzen zana, hori izango dugu berdin, HNU minus omega 0. Beraz, omega 0 nolabait hau da estrakzio lana, beste esperimentuekin neurtzen dana, hau EV0 efektu fotologiko esperimentuekin neurtzen zen, eta beraz, formula hause aplikatuz, posiblea zen aztertzea, honen arabera, energia zinetikoaren adierazpen bat ateratzen genuen. Eta hementxe ikusten den bezala, hemen ez da agertzen inon zenbat fotoi kopuruaz etortzen diren, hemen ez da inon agertzen, beraz, zein den argiaren intentsitatearen, datorren argiaren intentsitatea. Hau da, energia zinetiko maksimoa, argiaren intentsitatearen independentea du. Hori lehena. Gero bestaldetik, genuen badagoela atari maiztasun bat. Oda, efektu fotologiko bat gertatzeko argiaren maiztasuna izan behar da atari maiztasun edo maiztasun kritiko bat baino handiagoa. Eta hori zergatik gertatzen da. Einsteinen irudi hau erabiltzen badugu oso simple ikus dezakegu. Mentxe barruan egonik, energia negatibo izana, elektroiek eukilizaketen energia diferentea. Zer esanik ez emetik askatu izateko, hementxe dagoen elektroi bat badugu, elektroi hau emetik askatu izateko, eman behar diogu gutxienez, eta askatu izateko, behintzat energia zinetiko 0 batekin ateratzen bada, gutxienez, hau da, elektrioni eman behar diogun energia minimoa, honek duen lotura energiaren berdina izan beharko litzateke. Bueno, beraz, efektu fotoelektrikoa gertatu izateko, behar dugun fotoiaren energiak izan behar da, hementxe elektroiek duen energia maksimoaren berdina izan behar dugu. Hau da, hementxe gertatu behar dana, atari maiztasuna ateratzeko, hori da fotoiek euki behar duen energia minimoa izan behar da berdin elektroiek duen energia maksimoa. Hau da, bere lotura energia edo estrakzio lanaren berdinekoa. Beraz, honen arabera, omega 0-ren balio ateratzeko, esan dugun bezala, edo nu 0-ren balio ateratzeko, formula honen arabera atera dezakegu. Eta berriro, omega 0 hause independenteki beste esperimentuen arabera neurtzen dira. Eta kalkulatu indaiteke, benetan efektu fotoelektrikoan ikusitako atari maiztasuna bat atorren adierazpen honekin. Bat zetorrena. Eta azkenik, ez dagoela atzerapenik. Ez atzerapenik. Eta hemen hau ulertzeko, berriro joan gaitezke, Einsteinen proposatutako irudi simple honekin. Hementxe, Einsteinen proposatu zuen bat-bateko talkak gertatzen zirela. Fotoi bat atorrela, elektroiak zurgatzen da momentuan aldiun horreta zurgatzen du elektroi energia, eta safranetik askatzeko gai da. Bat-bateko efektuak dira, eta beraz, ez da behar fisika klasikoan nolabait gertatzen den bezala, hau da, erradiazioa duen eremu elektrikoarekin, beraz, elektroiak indar bat jasatzea, zerotik hasita azeleratzen joatea, nahiko energia lortu arte safratik atera izateko. Bera, proposatu egin zuen, lako fenomeno honetan, bat-bateko fenomenoak edo efektuak edo talkak gertatzen direla. Beraz, eta hori da, nire ustez, Einstein proposatuko irudi honetan duen interesa, ze nolako hurbilketak ziren Einsteinek egindakoak, bai ulertzeko hementxe talkak nolakoak diren, bai ulertzeko elektroiak safraren barruan eduki ditzaken energiak nolakoak izan daitezken. Eta gero bakarrik aplikatuz energiaren kontserbazioa, beraz, idei simpleak kontsideratuz bata bestearen atzetik, hurbiltzea oso simplea zen formula batean, zuzenean konparagarria zana esperimentuekin, eta horren arrakastatzu
horretan.